Ernion lurra dituzten 8 herrik eta erniozale kultur elkarteak mendi horretan dauden gurutze partikularrak kentzeko adierazpen bat sinatu dute. Udalek erabakia ez dela pertsonala edo norbanakoen kontrakoa adierazi dute. Bertan dauden gurutzeak jarri zituzten familiekin hitz egiten saiatu dira udaletako ordezkariak, nahiz eta kasu guztietan ez duten lortu. Ikusten deu, da hori garbi gehauzan ez zala aliatuta danak endu. Osea, aurre lehen osan da bezala, puntu batzuk ikutzen die, horiekin nahiko aldan bihotz gehiendakin jokatzea saiatu gea, eta, hombre, ez da gauetiko izien berdan gauze. Bai ikusten deula, egin berra daula, epe baten barrende, ikusten deu, zuzena izango litzekela epe baten barrenden egitea, baina, bueno, baita ere jakin berdeu errespetatzen zenbait familik postura, eta beti ongo da denbora beste saiakera bat egiteko eta mugak jartzen hasteko. Hemen ikustezan ezin deula zenbait sentimentu ikutzen momentutik, sentimentu horiek handik kanpo ezin diela utzi. Orduan, beraiei inbertzaiela txoko bat, baino beti ernio gaine bere osotasunen denon ondare bat dala errespetatuz. Berso batekin jarri deuen harri bat, leku denontzako baliogarri izan dezaken leku bat, eta bakoitzek bere sentimentu berera adierazteko aukera eduki dezan, ernioi dion mirestasunatik o maitasunatik.